Paskoko 7. domekan. Domeka honetan ospatzen dugu igokundea. Igokunde jaia handia da, eta lehenengo irakurrean agertzen da izen berezi bat, Teofilo izena. Eta niretzat oso esanguratsua da Teofilo hau. Zergatik, alde batetik nik ezagutzen dodaz bikote bat, baiera Teofiloa zana eta Teofila. Baina Teofilo izena entzuten dugunean, geure izena agertzen da. Teofiloren esanaia Jangoikoaren laguna dalako. Eta horrezagatik, adizkietasun baten barruan sartzen garenean, pausoak emon behar duguz. Eta pausoak emoteko bi posibilitatea daukaguz. Edo Emausekoak egin ebena, joan eta ber nola konponten dan, edo gon eta saiatzen konpontzen. Hoze da gehu ikusi behar dugu. Jesus egaz daukagun harremana sakontzeko bide hildo ontatik jun behar gara. Eta baita be, entzuten dugu irakurgai honetan nola Jesus egon zan bere ikasleekin eta jaten egon zan. Jaten adizkietasuna erakusten duzku, eta izan sana dala eta izango dala adierazten dau. Eta guretzat oso importantea da. Jesusek esaten duzku Espiritu Santoa bidaliko duzkule. Eta zetako, laguntasuna sakontzeko. Gure Jesus egaz daukagun harremana, bai etxien, etxetikat edo non zabaltzeko. Bai hitzen bidez, bai ekintzen bidez. Geuri tokatzen jaku hau zabaltzea. Horrezagatik, bigarren agerakurgaian, galdera bat agertzen jaku. Non dao kokatuta gure itxaropena. Non emon behar dugu erantzun hau. Guztioi, itxaropenari buruzko gauzak guztioi tokatzen jaku erantzun bat emotea. Bakotza berea, ez dut esan nahi, danok erantzun bera emon behar dugu ez. Bakotzak eman dugu geure erantzune. Eta oso importantea da. Zegatik, agertzen da bigarren irakurgaian, Jesusen burua dala. Eta geu gorputza dalak. Eta gorputza burua barik ez doa inora. Eta aldera zentziz, baita be. Jesus behar dau gure eskuak. Eta horrezagatik gure bizitzetan, askotan, galdera bi hauek erantzuna emon behar dugu. Zer egingo luke Jesusek kasu honetan? Edota, nola joka dezaken ni Jesusen moduan? Kontua ez da teoriak egitea. Ez, kontua da geuri tokatzen jaku bizitzera eroatea. Azkenean, Jesusen begiekin, Jesusen sentimendoekin jokatu behar dugu geure bizitzetan. Eta olantxe izango da gure kristautasuna. Eta evangelioetan funtsesko gauza batzuk erakusten duzku. Galilea. Zer da Galilea? Galilea da diszipuloen etzea. Eta diszipuloek Galileara joan ziren. Neu pasaden domekan, lehenengo mesa egin ebanean, nik esan dutzen jenteai. Ondo etorriak zeure etxeetara. Ondo berretorriak. Han egon dalako, naiz eta geu han ez egon. Gai distzipuloi gauza bera gertatzen jaken. Haiek Galilera jun ziren ostabere. Han egon zan, baina Jerusalem egon ziren. Baina etxera bueltateko beharra daukie ostabere Jesus egaz topu egiteko. Jesusekin egoteko. Eta hau, da, haiei gertatu jakona, eta geuri be. Eleizara etorten gara gero mundura joateko. Eta horretarako Jesusek esaten dutxona evangelioen azkenengo partean. Zoaze, bada eta egin herri guztiak nire ikasle. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean bateatuz. Eta nik, angindu diutzedan guztia beteten irakatziz. Jesusek badauka munduko errezetarik onena. Eta geuri tokatzen jaku erakustea. Erakuste teorikoa egiten badugu, ez goaz inora. Olantxo egin behar duzu. Adibideak behar duguz. Eta tutorial bat egin behar duguz. YouTubeen oso modan dagoz tutorialak.
hori bet tutoriala tokatzen jaku. Eta Jesusen aginduak beteteko nola egiten dugun erakutsi behar dugu. Eta horrezagatik, bide hildo horretatik joan behar gara. Eta horretarako ipuintxu txiki bat. Munduan paseatzeko eta bizitzan be. Nola izan behar da, gure jarrera, bizitzako jarrera. Imagina zazu etxango batera joango gara, eta mendire. 3 forma desberdinak dagoz gauzak ikusteko. Lehena, landara joan, ondo pasatzea, eta inoren ganpetxo barik, baizen eta bere buruangan. Divertitzen, zeo zer apurten bada ez dago problemarik, zarama bota baten badot ez dut osta bere hartuko, ez dago problemarik, nik ondo nago. Eta nik posin nago. Listo. Bigarrenera, jungo naz, ondo pasauko naz, baina botaten dana, osta bere hartuko dut eta motxilan sartu eta etzera eroan, gauzak errespetatuz. Eta 3. landara joan, paseatzera eta ondo pasatzea. Baina gauzak aurkitu, baina hobeto usten saiatzen gara. Ni gero etorriko direnak gauzak ondo ikusteko. Mundu honetatik gauza hau kontutan hartu behar dugu. Eta Jesus zer egin eban? Jesusek bere bizitzan 3. Guri bet tokatzen zagu 3. egitea. Ondo egin behar dugu Jesusen antzekoak izan nahi badugu.